Gure lehendabiziko gonbidatuak esana da. Niretzat musika bizitzaren vibrazioa da. Ezingo nuke musikarik gabe bizi. Orfeoi Donostiarrean hasi zen kantari eta handik Frantziara joan zen afizioa ofizio bihurtzera. Gure handa Euken Ostolaza. Jesus jaio da. Hala ikida pizko guazen bedera. Eseri, zer modu zeuken? Oso ondo, zuek bertxotan entzutian, ze afinazio, ze gustu daukazuen? Bai. Benetan gustu ematen du, atsegin ematen du zuen. Bai, baina nik uste Maialenek bai, baina... Zuk ere bai, nik ere bai. Maialen adai eskandolagarri beda daukan afinazioa, baina zuk ere afinazio ondiz eta gustu ondiz abesten duzu. Enizarre egin berko nuke Maialenen pare egoteko. Utzi, zaude zela, bai, orla jarra. Hauza naturala utzi, alik eta naturen utzi garde bau. Euken ze plazerra zu hemen izatea, eta bai. Inz horiek entzutea ere, bai? Eskerrik zeharren. Eta niretzat, atsegin izugarria da, zurekin emagotia, saioa oso jendiak asko maite du, eta maite du, ba, saio oso hona egiten duzuelako, besterik gabe. Eta zorionak, ezkondu berri zara, horregatik harrapatu zaitugu Donostian, bestela Parisen bizi zara? Bai, Parisen bizi naiz, eta horregandik txaleko berri jarri dut, honekin ezkondu nintzen, eta nik uste honek oso zorte hona ekarriko diala, denetan, ni guztet zoriontsu izango naizela, hori espero dut. Zoragarri Euken, dotore, torri zara, bai. Bai, dotore, dotore, torri zara, bai. Asgaitezen kantuari buruz izketan, kanta batek dio, kantuz sortu naiz eta kantuz nahi bizi, hori da zure leloa? Hori da nire leloetako bat, jakin behar da, ni Donostian jaio nintzela, eta Donostian, orain ez da gari hartan bezain, on, asko abesten da, baina gumean ginean abesten zan, baina ezin da sinistu ere, eta gu jatetxe bat izan dugu Donostiko ezkontza askotako oturuntzak gure etxian zerbitzatzen zian, igeldoko egoeran etxian, eta jendian nola abesten zuen. Ni umetatik oituta nago, Orfeoi Donostiarreko kantari asko entzuten, txiki-txikitatik, eta jendiak dugoak operako ariak besten zitun, eta nik adibidez milak aldiz entzun dut etxian, Jose Mari Usandaizagaren opera mendin-mendilatik, ba Jose Mari papera, Jose Mari personaiaren opera alare zorioneko lehekua, hori daukagu diputazioko, edo aldundiko kariloiak, hori jotzen du, amabitan adibidez, orduak emabien denago, entzuten da. Tan, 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 ta, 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 ta. Eta hori abesten entzun dut umietatik, baino, milak aldiz, hori Donostiar askok kantantzen zuten, eta besteko zaila da horrek esan nahi du, hemen tradizioa eta teknika oso nahi izan dugula, hori, errekuperatu behar genuke pilin bat. Bai, eta Euken, aipatu duzu, txikitan, umetatik jaso duzuzuk hori, ez da? Zu soinu banda betean azizara? Ba, bueno, umetatik esan dizuet hori ja... Zorte hori izan dugu, Euskarrian asko abesten da, baina umeginean garai hartan zen eskandalogarri. Beti izate zen, bi euskaldun, edo bi euskotar duo bat zela, eta hiru euskotar orfei bat, baina hori ez da topiko bat, hori egia zen. Eta hori zarautzen eta zenbait tokitan oraindik ere, hori egia bihurtzen da, edo zein asteburutan. Noiz entzun zenuen zuk lehen da biziko aldiz abes batza bat abesten? Ba nik entzun nun aurreko aldiz ikusen Mezatan, eta oso karrez bani emanago, jesuiten gure aitonari askotan, gu igeldoko parrokiara asko joaten ginen, gure parrokia hori zen, baina askotan joaten ginen, jesuiten gaina pixka bat alternatiboa zen, ordu naita altuna zen askotan polizia espainolak sartzen zuen, espetxeratu egiten zuen, eta mezak izaten zen pixka bat alternatiboak, eta protestante xamarrak izaten zen, eta gure aitona ara joaten zen asko, eta nik uste aurreneko abez bat zabat ongi abesten, han entzunula eta esaten diaten ere txian, ahoza baka geratu ditzala, hola. Zeruoko ateak ireki izan balira bezala. Eta noiz harrapatu zintuen horrek, zezu horrek harrapatu gintzen. Era bat harrapatu, ez zintu esplikatu hori nonbait nire genetan zegoen edo nonbait nire ari baren. Baina jende askori gertatuko zaio hori, bentsat, baina nire txikitatik ahotsa eta musika liluratu egiten ninduten, baina exageratzio bat.
Eta argazki hau, euken, zu txistua jotzen, ikusten zaitugu. Zu txistularia ere bazara. Ez da, zu ezagutuko, baina erdian dagona, txistore jani naiz. Bai, noski. Eta hori da, Kresala, Aldezarreko, Donostiko, Kresala dantzataldien txistorea urte askoan izan nintzen, eta batez hori eskarmentu oso polita izan zen, horrein dekene adizkiak eta lagunat baitu garai hartakoak. Inauteriak izango dira, hori? Gainean, lantzen joan ginen. Azetokia. Lantzeko inauteria dira, bai, eta sorte izugarri izan nun, txistua ikasi nun, Jose Ignacio Ansorenekin. Ara. Eta hortan, bueno, horrelako pertsonarik Euskal Herrian gehiago behar genituzke. Horrelako lanerako kemena, horrelako laguntzeko almena daukan pertsona bat, baina pertsonari da, unibertsitate bat, bera bakarrik. Ezagutzen du, inoiz Euskal repertoriarekin zerbait jakin nahi bali badezue, Jose Ignacio Ansorenari galdetu, eta milaka ideia emango dizkizue. Donostiako Orfeoian hasi zinen, esango dugu, denbiziko pausuak. Nik eta nire jande, hori da itzulpena jarri diotena, baina itzulpen hori oso barbaroa da. Guk Orfeoi Donostiara gustatzen zaizu. Baina bai, barkatu, galdere zizot entzun bakan ezazu. Orfeoi Donostiarrean hasi zinela, ez da hor rabiatu zenuen esan dezagun zure karrera. Orfeoi Donostia baino lehenago hasi nintzen, zera, Artzaionaren katedralian, zera, han bazegon zuzendari bat oso kultura handiko gizon handi bat, horrein behar izan dezen zezguatzen, baina han hasi nintzen, baina handi jabariala Orfeoi Donostian sartu nintzen, eta Orfeoi Donostiareko kantu eskola sortu zuten, eta buru belarrian txezartu nintzen kantu eskolan. Eta han ezagutu zenuen, gero onera sartuko den Ana Elorza? Ana Elorza, bai. Ana Elorza leheno itzen dugu eta elkar ezagutu genuen 1983an. Arrezkeroztik, harreman izan dugu, bizitzak pixka bat alden dugu izan gaitu, baina gero orain dena urte gutxi elkarrekin abesten dugu berriz ere, eta laguntasun horrek hor jarraitzen du. Eta haze ohorea, Ana Elorza eta biok, geroxeago, gure plato txiki honetan, opera txiki honetan, kantatu egingo diguzu ez zuzenean. Uzen bali madi guzu ez. Arpa ere joko diguzu, bainera. Pixka bat, ni arpistez naiz. Eta arpa ere jotzen duzu. Oso gutxi, baina hori bain donos. Adarra bakarrik ez. Mundu guzien arpista izan dana, jainko bat arparen munduan izan da Nikano Zabaleta. Eta Nikano Zabaleta zen Orfeoi Donostiarreko zuzendari ohorekoa. Eta berarekin behin itzegin nun, eta hiru aldiz kontzertuna entzun dut, eta arparako zaletasun hori beti izan dut, baina arpa oso gutxi jotzen dut, musikanti iguala, eta gure taldien jotzeko bakarrik zerbait. Ez naiz arpista, baina gero eta gehiago jotzeko gogoa daukat. Baina horreko arpista, Nikano Zabaleta, eta noski, benetako euskalduna, berkatu, benetako Donostiara izanik, euskalduna zen. Zu tenorra zara? Bai, tenoria naiz. Hizkuntza askotan abesten duzu? Bai. Euskaraz ere bai? Euskaraz ere bai. Eta esan nahi nuke hori izan zeten diazunez, ba nire lankide asko Parisko eta inoiz, noiz edo noiz, proposatzen badiete euskal kantaren bat, munduko hizkuntzetatik errezenetako bat dela abesteko, hemen topiko asko daude, oso desinformazio izugarria dago, baina abesteko euskara baino errezagorik ez da. Ni gendik esan nuke, oraindik euskara dela italiera baino errezago abesteko. Zergatik, italieraz 7 bokala ditugu, A, E, E, I, O, U, eta euskaraz 5 bakarrik, eta xuberon 6. Baina oso bokale gutxi ditugu, eta horrek malgutasun ikeragarria ematen digu, afinazio arkitzeko, goiko notetan hitza sartzen ditugu, pixka deformatu eta esan dezakegu, frantsesa bezalako hizkuntzetan edo alemana bezalako hizkuntzetan oso zehatzat dituzten eta bokale asko dituzten hizkuntza bietan, abestea oso ederra da, baina zailagoa da. Euskara oso horrexa da, eta espainola euskararen fonetikoki, euskaratik etorritako hizkuntza latin bat delako, espainola zabestearen nahiko erreza da. Baina denetan errezena, eta denetan kantableena euskara da. Baina hori zientifikoa da, eh? Ez dakizatzen zatagatik. Hori zuk esan duzu, beraz euskaraz eskantatzeko aitzakierik ez dago. Ez dago. Horlako izkuntza, eh? Hoin dala gutxi, joan dan urtien emantzuten mendimedien usan dizagarena, eta sopranoa dauka rol oso zaila, Andrearen papera egiten duna, Lituaniako neska bat zen. Eta dena ulertzen zitzaion. Den dena. Oso izkuntza errazat abesteko, eta bestera bihurtzen gaitun, eta bultzatzen gaitun izkuntza bat da. Euken guk abesten, ikusi nahi zaitugu, ondoren hemen zuzenean, baina orain bideo txo batean. Ara. Ara. Ara.
Haze bi momentu, eta begira zeu nola bizitzen duzun, ez da? Zeure irudiak ikusi eta nahi gabe kantua barrutik atatzen zaizu, ez da? Musika kintarra du, Zer den musika? Eta zortea hona zu, musikatik bizizarelako, ze kantua dio kantuz nahi bizi, nizuk lortu duzu musikatik bizitzea. Bai. Eta askotan esaten dut, ni fede hondiko persona bat naiz, eta egunera joangoikoari eskarrak ematen dizkiot, esatiot. Baina ni bezalako talento txiki bat daukan norbait, eta horrez da bizi izatea eskerra joan, eskerrak. Egunero, hainbeste arazo, hainbeste gabezia dauden mundu batean, eta ni kulturatik bizi naiz. Ez da zinezteko ere. Euken, talentu txikia esan duzu, baina guk esango dugu talentu handia behar dela adibidez Pariseko operara iristeko. Bueno, Pariseko opera egin esan hori arrokeriarik gabe esan dezaket, arrokeria zauna, baina arrotasun zanuakin esan dezaket, eta hori egia da Pariseko operan onartu ninduten aho batez. Hori egia da, hori esan dezaket. Eta nola izaten da hori? Zer egin behar izan zen nuen? Hori izaten da, konkurso bat oso zaila, aurrena solfeo froga bat izaten da, gero oratorio pieza bat abestu behar da, pieza bat frantzesa abestu behar da, hori gero ia operara pasatzen geha, eta gero operaren munduan abestu behar dira, ba, zerrenda hondi bat dago, eta bereiek aukeratzen dute, eta ba, zuk abesten duzu, eta... Hori zaila da zergatik presio handia izaten da, afroga bakoitza eliminatorioa da, eta nik uste hori gaztetan egiten ditugun gauzaietako bat dela. Horretarako nahiko inkonsiente izan behar da, eta lehiarako zaletasun hori behar dezu, eta egin nun, eta oso ongi atera zan, eta Parisko operan pasan ditun hiru urte zoragarriak, eta oraindik hango lagunak eta diskeak gorde ditut, baino, askatasun falta izugarri neukan. Garai hartan nire amatxo eta nire aita biziziren oraindik eta Euskal Herria etortzeko gogoan neukan, eta nire lagunen eta Euskal Herriaren mira izugarri neukan, eta orduan horregatik, Parisko operatik dimititu egin nun, eta Frantziako Irrati Nazionalean nago, azkeneko 21 urte horietan, eta askatasun askoz gehiago daukat. Penakin, agur esan nion Parisko operari, askatasun falta neukalako, eta naiz eta topiko bat izan, euskaldun batentzat edo euskotar batentzat askatasun falta biziki gauza txarra da. Euken, esan daiteke zure ametsak bete dituzula edo oraindik baituzu betetzeko? Bai, emakumea, bai, amets guztia betetzea oso zaila da. Gaineak nik azkeneko urte horietan, abets batza profesionaletan lan egiten dut, baina gustatuko zitzaidakeen bakarlari karrera handiago bat egitea. Baina, ez dezagun burutatik kendu, bakarlari karrera egitea oso zaila dela, presio izugarria diala. Eta behar bada, nik oreka bat aurkituet, abesbatzetan nago, baina noizien behin bakarlari bezala lan egiten dut. Eta behar bada, niretzat, nire kasuan, bai, hori izan daiteke orekarik onena edo aberritzen nena niretzat, nik ez dakit bakarlari, abioi hartuz, lorik egin gabe, familiarek gabe, eta horrela bizitzeko adorerik izango nukeen, ez dakit, hori jendeak danak esaten dute oso zaila dela. Horain, agurtuko dugu, urrengo gonbidatua zuko sondo ezagutzen duzuna, euken? Ana, txikitatik ez dute musikaren bidez, bai etxean, bai ikastolan, bertako abes batzan hasi, eta mundu osoan ibili da bera ere kantari, baina... musikatik bizitzearen kontu hori horri buruz galdetuko dugu. Gure handa, Ana Elortza. Kaixo, Ana. Kaixo. Zorruz, arratxalde hori. Ingi etorri. Berdin, eskerrik asko. Beno, zuek askotan elkartzen zaretenean kanturako elkartuko zarete askotan, ez? Bai. Itze ginere ingo duzu, isilik etzarete, ongo noski. Beno, Ana, zu sopranoa zara. Bai. Eta zuretzat ere kantuz nahi bizi horrek badu bere zentzua, ez da? Bai, niretzako kantuz bizitzea da nire bizitzari zentzua ematen dion zerbait. Horrekin hasi nintzen, jaioan zerakoan konstienteki ez nintzen izango, baina konstiente izan nintzenetikan hori izan da
aurrera bizitzan egiteko ba, arrazoi nagusietariko bat. Edo zein egoeratan asko laguntzen didana. Kantua da, horixe da nire bizitzaren ba, indarra. Bai. Ana, zuretzat zer da euskaraz abestea? Euskaraz abestea? Bueno, ba, nik esango nuke ama hizkuntza izanik, ba, badagoela automatikoki berez barrutik ateratzen den zerbaitekin lotzen duzula, hain zuzen ere bihotzarekin, hori da euskeraz askotan abesterakoan sentitzen dudana. Bereziki ba, baldin badira ba, euskal kantutegiarekin lotutako doinuak. Horrek ziaro eramaten nau hasiera-hasierara, ez? Ba, neure haurtzarora eta etxetikan jasotako bihotzez egindako horra eramaten hau. Eta ados altza dudekuenek esan duenarekin, euskara zabestea erraza dela? Bai, oso erresa, oso erresa da. Bai. Euskarak baditu, hori, ba, aipatutako bokal batzuk direnak bostak, eta oso erres egiten ditugu kanpora begira, eta oso ondo ulertzen dira, esate baterako entzuten dituzunean iparraldeko abesbatzak kantari, hor ikusten da, zein errez egiten zaien haiei euskaraz abestea. Oso oso ondo ulertzen zaie. Bai. Euken txintxo-txintxo esku altxatu duzu? Ana, oso gitz egiten du, euskalki guztietan, baina bera Lekeitiokoa da. Eta euskal kantutegi haundiena eta zoragarriena Lekeitiar batek jaso zuen, bigarrena Donostiarra zen, baina lehena zen Resurrekzion Maria de Azkue. Hori beste toki batzutan jaio izan balitz, denok eskolatan ikasiko genuke, euskal kulturaren intelektual haundienetako bat bezala. Lekeitiarra zen eta kantutegi Azkuearena da. Hori da altxor bat kalkulezina. Eta altxor hori horri tiraka eta tiraka ari zarete. Bai. Zu sopranoa zara, bai. Barkatu ez jakintasuna baino, zein dira eskilarak? Bai, sopranoa, eskilarak. Zer dago goian, zer dago behian? Bai. Ba, mutiletatik hasita, edo mutileta, edo neska gaur egun ba, kontutan eukita zein garaitan bizi garen. Bueno, ba, izango litzake, grabenetik hasita, basua, gero joango gineateke baritonoetara, ondoren tenoreetara, tenoreetan ere izango genituzke bigarren tenorea eta lehenengoa. Bigarrenak izaten du kolore aldetik zera kolore sendoagoa eta goikoa izaten da ba, zera agudoagoa eta arinagoa. Euken zer da? Bigarrena edo? Bai, esango genuke bai. Bere koloreak hitz egiterakoan pixka tarintasuna somatzen zaio, baina abesterakoan da kolore sendoagoa duen ahotsa. Bai. Eta gero ondoren joango ginateke nesketara. Nesketan ditugu ba, neska altoak direnak grabeagoan abesten dutenak, gero ditugu altoak baina pixka bat gorago, ondoren mezzoa, sopranoa, horiek dira baita ere lehen konparaketa alderaketa eginez bigarren tenorea, eren antzekoak baino nesketan, eta ondoren joango ginateke sopranoetara. Sopranoak ditugu, baita ere, ba, kolore desberdinetakoak, batzuk izango ginateke lirikoagoak, arinagoak, gero badaude, bueno, beste berezitasun batzuk baita ere, baino horrela joango litzateke. Eskailera. Beti, eskailera. Eta Maialen zer da, euken, edo... Abeslarion bat. Abai, baina horrez da horre... Maialenen kolorea da metzoarena. Bai, metzo alto erdikoa. Hori, bai. Metzoa. Bai. Ongi? Ondo. Afinazio izugarria duen metzo batena. Deneri zorionak. Denok dauzkagu gure koloreak, horregatik egiten gara bereziak, norbera egiten da berezia, eta nik esango nuke, ba, bai metzoa izan, sopranoa izan, zure kasuan baritono antzera joango gineateke, eta bueno, ba, hemen frogak egingo bagenitu, ba, alako kolore desberdinetan. Orduan, gauza da, bueno, ba, bakoitzak duen kolore horretatik abiatuz, bai akitea, ba, zer laguntzen dion erraxago abesten eta gustorago egiten duzun, jarduna, bai. Ezen badak egun, bai? Ezen bat ikasten ari garen. Bai? Ana, zu Donostiar Orfeoian hasi ez, bueno, jarraitu zenuen zure bai. Karrera, Lekeition hasita, eta han ezagutu zenuen, lehen esan dugu bezala, euken. Bai, nik berez txikitatik ikasi dut abesten, gurasoek jarri ninduten irakaslea kantatzeko, eta ikastolan, gaur egun Resurrezion Maria de Azkue deitzen den Azkuer ikastola, sortu zuten gure gurasoek, nire gurasoek beste batzurekin batera, eta han hasi nintzen, abesten,
itxasoinua abez bat zan. Itxasoinua abez bat zak, zera, gaur egunero oraindikan bere zera ekimena dauka udan Lekeition, ez dakitzen bateko edizioarekin goazen, horra zin nintzen, eta, bueno, ba, ibilbide horretan, ba, izan dut aukera, ba, asko abesteko txikitatik, ba, hainbat lekuetan, eta leku ezagunak direna, Kataluniako Palaua, Madrilgo Teatro Real deitzen dena, bueno, eta bar, eta bar. Pelikuletan ere ikusi zaitugu abesten, Mikeleri, otza, pelikula. Hai. Ikus dezagun, Ana Elortza? Ai. Ah, begira. Zer dotore? Zer goxo? Sartzen den? Bai, ez, bai, lehenko uste dut iaz, ez aurrekoan izan zela, ospatu genituen, ba, pelikula Mikelen Heriotza egin zan Lekeition, hor ginela deitu ziguten, ba, ana besteko, parte hartzeko, eta, bueno, ba, hori izan zan, ba, herriak parte hartu zuen, hain, ba, bueno, leku desberdinetatik guri tokatu zitzaigun, egokitu zitzaigun abestea, eta, bueno, ba, izan nuen aukera hori, bakarlari bezala, abesteko pelikula horretan Mikelen Heriotzan. Eta gero, ba, handik urte batzuetara horri ikusten dugu Mik, zera, Imanol Uribe, eta, bueno, oso ziragarria izan zan, bai, eskerrik asko, unkigarria oso, ze ospatu genituen, ba, urte, ez dakitzen bat urtetara, ba, bertan gertatutakoa, eta aukera hori izan nuen beraiekin, Animanolekin, eta bertako parrokoa den Ansolarekin, Benitorekin, eta egoteko, eta, bueno, izan zan oso momentu polita berarekin, eta haiekin egotearena. Euken esan. Eta horretaz aparte, haunak oso ongi abesten du, hori horrela da, eta horretaz aparte, filma horretan eta reportai honetan ikusten da, eta gobidantza izaitu zegudenok, Lekeitioko Eliza bizitatzeko. Mm-hmm. Ze erretaula gotikoa daukan, zoragarria. Mm-hmm. Bai, guk ere badaukagu hemen erretaula gotiko zoragarri bat. Bueno, gotiko ez da, bai, baina. Geroxeago ikusiko zaituztegu, kantari ez da. Aurretik, hortzian ensemble taldean ere biok kantari ari zarete. Ikusiko dugu pixka bat lehenbizik nola kantatzen duzuen. Bai, horixe. Eta gero hitz egingo dugu. Bai, oso ondo. Zura egin dut promes, edo gau edo egunez, edo gau edo egunez eta oiusetan da dolgorez. Izarren dut bat eratzen du, urtean egun bat ere hat.